Nerea Gorrianaz, Euskal Profesio taldeko kide eta baitxe be Aranzadi Zintzi Elkarteko bolondresa be bai. Taldien sorrera ofiziala berez 2015 kokatzen da. Hor ja etzen da formalki edatu talde buduen, baina egize da bertako kide gaizenak harinautik ja prestakuntza lanatan aritzen garela. Gure lana geizen bat bideratzen da Gerra Zibilen emoniko borrokatan hilde desagertu ziren gudarizek eta milizianoek bilaketa lanak dire. Hori da batez be gure lanan helburu nagusia. Hortik aparte, baitze be, eitzen dugu lanak, Aranzadi Zintzi Elkartiari laguntza lanak eskaintzen, ez? Desoberatzik emoten diren momentu horretan, geuk be parte hartzen dugu Aranzadiko kide horren zuzendaritza-pien. Hemen, gure eskualdein borroka eremu oso latza izen zen, ez? Urrunbarik dekogu Bizkargi, urrunbarik dekogu Sollube, ez? Eta bertako kontestuan, hor oso borrokaldi gogorrak izen ziren eta desente hilniko itxi bazen, ez? Desagertuek be, desente. Oin, ez gogoratzen datatan ondo, baina 7-8 urte inguru bilaketa rutinari iso batzutan, Bizkargin tope gendun identifikazioko txapa bat. Eta bilaketa horreri jarraipena emoten gehibiltzen zela, bigarrengo bat be, tope gendun eremu bardinen, ez? Apenas 10 metrora, ez? Lehenengo identifikazio txapa horrek ez ban emon, zenitarteko prozesu horretan ezer bilatzeko, bai, beran izena bizenak, bai, emon bazen, baina ez gendun topeu besterik, ez? Ez gendun topeu errestorik. Eta bertako kata eta diferentik egin da gero, amaitxuzat emo genuen pertsona horren bilaketa lana eremu horretan, ez? Kata diferentik egin da gero, esan agertu gorpuzkinik. Baina, handitzu gendunien bilaketako lan hori, bigarren txapa bat, identifikazio txapa bat bilatu gendun. Eta hor bai, kata gaikeran bai agertu ziren gorpuzkinak, eta lehen esan dut buden, ez? Protokoloa aktibe gendun, eta protokolo horren gora beran, datu guztizek batu, argazkizek atara, informazioa bilatu edo noren izena, noren txapi izena da hori prozesua ganera txutezan lehen, baina izen da guk nominak, orduko ordainketak nominatan agertzen da dokumentazio bat da, izena bizenak eta zenbaki bat agertzen da, zenbaki hori borrokalari horren zenbakize da, eta hortik dokumentazio horretatik informazio itzela etortzen da, ez? Lortu gendun beran txapa horren Jabien izena ataratie, lortutie, eta bakarrik falta zen ezur horreri etxin jakien analitika horretan ADN-iek konfirmetie berazala. Alan izen zen, eta berrizeko mutil baten gorpuzkinek ziren, eta, egin zen, bertan momentuen egin zen, familia horreri erresto horren itxulketie, eta beste guztizen duen, nahiko ekimen emotiboa eta hori, ez? Izen zen bastante prozesu hori amaitzen dan irudikapen bat, ez? Azkenien hasi eta amaitzu ez dakigu inoz noz bukatuko dugun, edo bukatuko badabe, baina kasu horretan bai bukatu zen, beste askotan buden, lortu gendun. Hori Bizkargin egin zen, eta gero beste eremu bat lan bat egin duzena izen zen Bermion. Bermion San Miguel auzoan, Sollube erantzako irteera horretan, egin duzen beste prozesu batzuk, beste lanketa batzuk, ez? Hor, testigantza desente egon ziren bertako sasoiko pertsona batzuk, ikusi bienak, inkluso gertakari horrek, eta eremu batzutan, bazelan, gorpuzkin batzuk kamio batetik botaten ebezen, eta
abar ikusi bezen hor, bai egon ziren, ezberdintasunek, batzuk uste bilako gorpuzkin horrek italiarrenak izen aldirela, eta beste batzuk uste bien hori esala posible, garai hartan, jakinde italiarrak bertan Bermion, ja ondo asenteta egoazela, eta imposibile zara gudarizek bertan arte bajatu eixe, eta gorpu horri botati ez. Klaruena eta kuneta horretara botaten zirenak gehienak gudarizek zirelako, eta bar, ez? Hor hasi genduen ikerketa txikitsu bet, bertako baserri horretako pertsona gazio ginen, tamalez, bera testigantza emonban pertsonari ja ez asko, baina hilde euan, baina beran zenitartekoak oraino garren be hori presente eukibien, ez? Ikerketa hori emoten gabizela, eurek bideratu gaitzuen alboko beste etxe batera, eta beste etxe horretako neskiek be antzekotasunegaz beste testigantza batzuk emosku zen, ez? Beran, etxe alboko landa baten, zelan beste hiru gudarin gorpuzkinek beran amak ikusi bazela zelan enterretan ziren, eta bar, eta bar. Txosten guzti hori igorri jakon arrantzadiri, non ja arrantzadi ja harin jau antza ikerketa lan txiki bat bai eukiban egin da udalien, eta kasu horretako datu asko eta asko kointziditzen bien. Burutu izan bigarren pausue, prozesokoa, bertara joan, baimenak lortu eurenak, eta euren landa horretan induzketa batzuk egin ziren, makinari zegaz eta bar. Beste eremu bateko baimenak ez genduzelako lortu, ez? Beste obize, bidie, soiubera duan bide hori dauen eremuetan dauelako, eta ez dozkuen emon baimenik hori itxeko, ikusten zelako arrisku bat bidie kaltetzekoa, ez? Landa horretako induzketak ez bien emon arrasto gehiago, eta hor geratu zen asuntoa, dato barrezen bilaketa horretan. Horrek izan dire eskualdien egin dugu zen zara potentienak azkenen gurtietan beste batzuk bai emon dire, desobiratze batzuk bai emon dire, marmizen, eta, eremu batzuten bai emon dire, baina, aurrera begire, eremu gehiago ikertzen gabiz, oin momentuen horino garren, ez dekogu dana amaitxute, ikerketa fase horretan gabiz, eta, horre txiko dugu. Posik, oso posik, ez? Azkenien lobak taldiek gu eukitzie hor euren agenda horretan, ekimen horretarako guretzako posgarri da, ez? Oso, ez? Gure lana ulertzen den adierazgarri da, eta horrek guri emoten gaitzu, benetan beste injekzinotzu bet, aurrera begire be, lan horretan jarraitzeko. Azken finean gu joten dugu, badakigulako zer gertatu zen, ez? Eta gitxienez, 4 minutu horrek erabiltzeko ariketa bat eitzeko, ez? Memorizen ariketa bat eitzeko, ez? Gaur egun gerra zaratak leku askoti datoz, eta usteoz sirena hori aldanik eta altuen jarri behar dugule, ez? Erakutsin behar dugu beste munduetako, beste munduko herrialde danari horrek dakarren kaltie eta horrek dakarren penurize, ez? Horregaitzik, usteot, simbolo bilakatu dan hori aldugunik eta fuertien edo zabalen enbier dugule mundu ziar. Hor, prozesu bateratu bet, bada ikerketa prozesu bat da, baina oinarri bet eukitzekotan deko gure taldeko ikerketa edo ikerlaritzen eskuetatik, ez? Hor, beste edozein momentutan buduen, ikertzen edo aurkitzen ibili ziren datuek beste eremu batzutako borrokatakoak eta arek ekarri gaitzuen zornotzar arte, ez? Konturitu ginen, hor parte batzutan traslado batzun barri emoten zala, zauritu batzun barri emoten zala, zelan legutizoko borrokatan eta emon ziren zauritu batzun traslado bat emoten da Zornotzako ospitalera, eta hortik hasi zan, ez? Hortik hasi zan
gaur egun esatzen dugune, erkidegoko fosa handizenetarako horren ikerketi, ez? Hor da, oinarri ze, horrek aldagai diferentik eduki aldeuz, guk uste dugu pertsona bat edo talde bateko desagertuek leku baten dauzela eta era batera edo bestera hor movimentu batzuk egon aldire. Honino garren bet, totalidea dien ez dugu zena kontroletan, eta Zornotzako adibide bat da, ez? Oin arte Zornotzako hilerriko identifikazio lan horretan 7 pertsona lortu dire identifiketie, eta 7 pertsona horrek barazarretik, elosutik, legutizo albotik, etorrinikoak dire, ez? Borrokak urrunaukoak dire, ez dire bakarrik Zornotza inguruko mendizetan emoniko hilnikoan fosie. Uste dugu arrantzaukoak edo urrunaukoak be direla. De hecho, identifikazio horrek holan dio. Desobiratzi bukatu zen 2025ko uztailien, ez? Hor, urte eta pikuko prozesu bat egon zen, eta harin hau, beste horren besteko prozesua ikerketa, eta azkenin korrabore arte hor, hilobi horretan, ezagun esan hilobi horretan, porque jakin bagenik izen Zornotzan, Kanposantoen hilerri zen, hobi bat bazeuela ez gendune jakin, zan hobi horretako gorpuzkinek nondik etorri ziren edo nongoak ziren. Sabigainekoa geure proiektu propizua da, eta Sabigainekoa ja 3. urtien gauzen proiektu bat da. Sabigaineko proiektue Gogora erakundiek bultzatu ban, eta guk proposamen bat entzagun Gogora erakundiri, eta Gogora erakundie alegindu zen horrako baimenak eta bar lortzen, ez? Sabigain mendizek parke naturala baten barruen kokatzen da, eta hor baimen partetik eta berezitasunek bihar dire, eta hor lortuta gero, desente lan eta gero, lortu ziren horrako lanak, eta hor lan bat daragu etxen, horreino bukatu ez duguna, ez? Horreino garren hor dau, pendiente, desente geratzen da, bertan, 5 hobi ja biatute duguz, 5 hobi horretatik 4 desobiratu duguz, eta 4 horretan 5 pertsonen gorpuzkinek atarra dire. Horreino garren, oin momentuen ez dekogu identifikazio hori egiteko, beste prozesu horretan dau, 3. prozesu horretan dau, laborategiko eremu horretako prozesu horretan dau horko lana, baina gu jarraitzen dugu bilaketa lan horretan, ez? Sabigainekoa oso erreferente buduen hartu ahal dugu, ez? Hor, badabelako lotura bat, ez? Zenitartekoak talde bat oso potentie eta ziurre lortu dabe edatzie, ez bakarrik hemengo Euskal Herriko jentina, Sabigainen borrokatan Asturiaseko borrokalari asko eta asko hil ziren bebai, eta lortu da lan bateratu bat eitxie, euregaz batera, zenitarteko guzti horre bultzatute, eta indier desente ipintzie lan horretan. Desente lan egin da, eta uste dugu, hemetik aurrera be emaitzak emoten jarraitzuko dagoela horrek. Sabigainen beste eremu guztizetan buduen dokumentazio desente dau, dokumentazio desente ikertu da, gutik aparte bebai beste ikerlari batzuk eta liburu desente dauz horren ganien idatzitxe, egizea liburu horretan agertzen dan hori edo idazten dan hori guk ez dakigu nondik lortu da ikerlari horrek, gauzi da kontrastetie hori holandan edo ez, hor beste lan bat dau. Baina guk geuk, Sabigaineko ikerketa desente burutu duguz, horreino garren informazioa urtean dau, testigantzak asko dauz bertako ingurutako baserritarrak eta abeltzainenak, eta horreino jarraitzen dugun eremu bat da, ez? Oiartzun gerota handiza batekon eremu bat da, eta gerota jenta gizau hurbiltzen da esaten, neupe hor deko eta itxona bat desagertute, neupe hor dekot, eta orduen horreino garren informazio guzti hori batzen gauzen epoki da. Gero eta pertsona gehiago hurbiltzen dire gu gaine eta informazio privilegio bat emoten ganera, ez? Oin arte, leku askotan, etxe askotan, hau guztize isilik egoten izen da. Emoten de, boin, hasi garela askatzen hor barruen dekogune min guzti hori, ez?
eta, bueno, gero eta difusio handiza bai zen, gero eta jente gehiago ertorten da gurein benetan lehenengo eskuko testigantzagaz, ez? Eta guretzako hori da, lehen esan duten bai, altzor handizena, ez? Hortik dekogun informazioa aldugunik eta gehizen. Zaindu behar dugu, gorde behar dugu, artxibi behar dugu. Azkenean guk ikusten dugune da, honek guztizek transmisio bat eduki behar da, ez bakarrik lehen, onbe bai. Urrengo datozen generazioak jakin behar da, guztionen atzin dabena, ez? Guretzen bertan, amumak, bombardakete izen zanin hemen, 12 urteko ibazen. Eta zue pentseu, gero urrengo egun guzti horretan, 12 urteko neska batek pasea aldauzenak, ez? Berak beti iziltasunetik etxeman hori guztiz, ez dugu ki beran azkenengo urtietara arte erarik hori entzuteko. Beran bilurre sakone izan, lar barrunerat eman bilur bat zan, eta azaber, ez? Horratzin dabena. Hori da, guk oin momentuen dekogun erronkarik handizenetariko bat gizarte buduen, ez? Ez talde buduen bakarrik, gizarte buduen informazio hori guztize lortute, aurrerapen dezente egin aldugulako memori horretan eta reparazio horretan, ez? Hori da.